encore, et puis encore, et ben y'en a encore. Jusqu'à Tiny Desk, et ben y'en a encore. À l'infini, et ben y'en a encore, encore, et puis encore, et ben y'en a encore. Merci. Do you mind if I drink something? No, it's okay. Aurtengo udan, denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraza den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Dalia fabrikaren lurretan lanean ari diren bi ondea makinaren irudiak zabaldu ditu gaur Guggenheim Urdaibai Stop plataformak.
Gernika Lumon dago eraikina eta Urdaibai inguruan eraiki asmo duten museoaren bi egoitzetako bat bertan proiektatua dute Bizkaiko Foru Aldundiak eta Guggenheim Fundazioak. Gaurkoak dira irudiak eta hedabidei helarazitako prentsa-oharrean plataformak salatu duenez, azken hilabeteetan museoaren aipamenak isildu egin diren arren, agintariek erabakiak Busturialdeko herritarren iritzia kontuan hartu gabe hartzen jarraitzen dutela azaltzen du ekintzak. Eneko Anduezak hartu du erabakia, ez da Eusko Jaurlaritzan izango. PSeko idazkari nagusiak uko egin dio gobernuan sartzeari eta ez da ez lehendakari orde, ez sailburu izango aurreko legealdian Idoia Mendiak egin bezala. Alderdiaren buru izaten jarraituko du Anduezak eta Eusko Legebiltzarraren sozialisten eledun. Modu horretan, ardura instituzionalak eta alderdi barruko erantzukizunak bereiziko ditu. Hego Euskal Herrian unibertsitatera sartzeko balazioko sarbide fasera aurkeztu diren ikasle gehienek gainditu egin dute. Euskal Herriko Unibertsitatean 87,88 eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan 87,83. Arratsaldeon eta ongi etorri. Ostegun honetan Guggenheim Urdaibai Stop plataformak baieztatu duenez dagoeneko hasita daude Gernikako Dalia fabrika zaharra eraisteko lanak. 11 telebistara helarazitako bideo batzuetan ikus daitekenez, hondamakina batzuk lanean ari dira bertan, hondamakina batzuk esan bezala, 2023ko maiatzean sinatu zen Dalia eraisteko lizentzia, nahiz eta orain arte ez den mugimendurik egon. Urtero bezala ekologistak martxanek bandera beltzak banatu ditu Bizkaian eta Gipuzkoan kostaldearen kudeaketa txarragatik eta kutsaduragatik. Lurralde bakoitzean bi bandera eman ditu, baina Urdaibain egitekoak diren Guggenheim museoari eman diotena nabarmendu du Cristobal Lópezek ekologistak martxaneko bozeramaileak.
Udako jaien atarian txosnetako egoerak konpondu gabe jarraitzen duela gogoratu du mugimendu sozialistak. Gasteizko Gazte Koordinadora Sozialistak, Bilboko Luberri konpartsak eta etxebizitza sindikatuak goizean Gasteizen egindako agerraldian gogorazi dute txosnetan parte hartzea ukatzen zaiela oraindik eta elkarrizketa abiatzeko eta konfiantzak eraikitzeko prest agertu dira. Bilboko konpartsekin eta Gasteizko txosnekin dagoen egoerari irtenbidea emateko elkarrizketarako deia zabaldu dute GKSek, etxebizitza sindikatuak eta Luberri konpartsak. Espazio hauetan parte hartzeko aukera ukatu zaie azken urteetan eragile hauei. Orain, elkarlanerako oinarriak jarri nahi dituztela baieztatu dute. Bi hirietan uste dugu aurtengo jaiak testuinguru oso aproposa direla, elkarlanerako oinarriak jartzen hasteko eta aurretik ditugun hilabeteetan elkarrizketarako eta adostasunak lortzeko bideari ekitera deitzen ditugu bi hirietako eragileak. Elkarlana posible da, baita elkarrizketa abiatzeko espazio egokiak eraikitzea ere. Eman diezaiogun aukera bat denon artean. Azaldu dutenez, begi onez ikusten dute Gasteizko txosna batzordeak urrian gaia berrikusteko borondatea erakutsi izana. Hori bai, 4 urtez luzatzen ari den egoera izan da, uda baino lehen aurrera pausoak ematea posible dela baieztatu dute. Begi honez ikusten dugu alde batetik Gasteizko txosna batzordeak adierazi izana urritik aurrera erabakia berrikusteko prest dagoela, baina uste dugu borondate hori egonda gaurdanik hasi beharko genukela pausu batzuk ematen konponbidera begira eta aurtengo jaiak aprobetxatu elkarlanerako bide horri ekiteko. Orain dela 2 aste Euskal Herriko 150 kulturgile baino gehiagok eragile hauen presentzia bermatzearen alde kaleratutako gutunari erantzuna bezala hartu dute txosna batzordeak erakutsitako borondate hori. Egoerari irtenbidea emateko momentua dela baieztatu dute. Bilboko konpartsetan zein Gasteizko txosnetan egoteko oinarriak betetzen dituztela gogoraraziz. Guk Euskal Herriko 11 herri eta auzotan partekatzen ditugu txosnaguneak beste eragile askorekin. Eta horrek erakusten du, minimoen baitako elkarlana gauzatu daitekeela. Gasteizen bezala Bilbon ere, parte hartzeko baldintzak betetzen ditugu. Eta uste dugu, gure oinarriek zein eguneroko jardunak frogatzen dutela, konpartsetan toki bat merezi dugula. Jaiak elkarlanerako oinarriak jartzen hasteko gune aproposa bezala hartuta, elkarrizketarako deia luzatu diote Gasteizko GKSek eta etxebizitza sindikatuak eta Bilboko Luberri konpartsak txosna batzordeari eta konpartsei. Hezkuntza manifestazioa egin duten Nafarroako itunpeko ikastetxetako eta ikastoletako langileek Iruñean Nafarroako hezkuntza sailari negoziazioa abiatu dezala eskatzeko benetako negoziazio eraginkorra lortzeko. Nafarroako itunpeko ikastetxe eta ikastoletan negoziazioa blokeatzeari uzteko exigitzeko kalera atera dira irakasleak. LAB, SEPNA, SIE, UGT eta ELA sindikatuek 2023ko irailean hasi ziren akordio berria negoziatzen. Egungo hitzarmenaren indarraldia 2024ko abuztuaren 31an amaitzen baita. Sindikatuek diotenez, Nafarroko hezkuntza kontseilaria Carlos Jimenok ez ditu aintzat hartzen negoziazio erreal eta eraginkorrerako bilera eskaerak. SEPNA, SIE, UGT, LAB eta ELA sindikatuok salatzen dugu Nafarroako ituna duten ikastetxetako langileen lan baldintzak arautzen dituen akordioa laster amaituko dela. Eta aurrera pausorik eman gabe jarraitzen dugula akordio horren balizko negoziazioari dagokionez. Negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute. Eta horrek aukera emango luke lanpostua galtzen duten lankideak beste zentro itundu batean jartzeko. Atxekabeturik jarraitzen dugu patronalek eta administrazioak Nafarroako ikastetxe itunduetako eta ikastoletako langileen baldintzak hobetzeko duten inmobilismoagatik eta borondaterik ezagatik. Departamentuaren patronalaren eta ordezkari sindikalen arteko negoziazio eraginkorraren alde egiten jarraituko dutela argi utzi dute. Bestalde, aldaketarik gertatzen ez bada, ekintza sendoagoekin mobilizatzen jarraituko dutela azpimarratu dute sindikatuek.
Mobilizazioekin jarraituz, 400 langile ditu Bianako Mondelez gaieta fabrikak. Lizarrako merindandean, Araba eta Errioxarekin muga eremuko enpresa nagusietakoa da, eta astelen honetan greba mugagabeari ekin zioten bertako beharginek. Beraz, 4. greba eguna dute gaurkoa, lan hitzarmenaren negoziaketaren blokeoa aurre egin asmoz. Bianako Mondelez fabrikako langileak greba mugagabean daude astelenetik. Enpresaren irabazi handiak berdintasunez banatuko dituen hitzarmen duin baten alde. Mondelez gaieta fabrikako langileek ekainaren 10ean abiatu dute greba mugagabea. Beraz, gaur greba egunaren 4. eguna da. Gaieten ekoizpena erabat geldituta dago. Enpresa batzordeak Komisiones Obreraseko 7 ordezkarik, Labeko 5 eta Elako ordezkari batek osatzen dute, eta 400 langile ordezkatzen ditu. Batzordeak ulertzen du Mondelez Bian enpresak irabazi handiak lortu izan dituela aurreko urteetan, eta irabazi horiek ekarriko beharko luketela langileen soldatak nabarmen igotzea. Mai gainean jarri dituzten aldarrikapenak azaldu dituzte. Por un IPC más un 1%, otro 1% en antigüedad que pedimos recuperarla y una reducción de jornada de 3 días y unas mejoras en incapacidad temporal. Baina enpresak 5 hilabete eta 10 negoziazio bilera egin ondoren mugitu gabe jarraitzen du. Beraz, Mondelez Bianako langileek batzarrean bildu eta gero mobilizatzen hastea beste aukerarik ez dute ikusi. Lab, Komisiones Obreras eta UGT pozik daude aste honetan, ekainaren 11-tik 13 Bizkaiko arte grafikoetan egindako 3 greba egunen jarraipenarekin, grebak eta mobilizazioek eragin handia izan dutelako. Apirilean eta maiatzean ere 4 greba egun egin zituzten. Sindikatuen ustez, langileen mobilizazioek agerian utzi dute patronala. Sektoreko hitzarmena negoziatzeko bete beharrari jaramonik ez egitea leporatu diote, baita greba egunen aurretik negoziazio mailaren azken bilerara agertu ez izana. Urte bat negoziazio mailan eta urte honetan aurkitu duguna maila horretan izan da patronal bat oso prepotentea. Patronal batek nahi duena sektorean prekarietatea edatzea edo mantentzea. Bestela ez da ulertzen maitik altxatzea greba hauek baino lehenago, hori errespetu falta bat da bai langileentzat eta bai sektore osoarentzat, bada garaia bere lan baldintzak eguneratzea, batez ere hor dago soldataren arazoa, eta patronalak esaten diguna da ez dela berriro maila ezarriko, sindikatuok eta langileok gure eskaerei uko egin arte. Patronala ezen agertu, pasan astean bilerara. Orrun guk zer egin dugu gaur? Gu joan gara patronalaren gana. Konzentrazio bat egin dugu goizeko 9:00 eta aprobetxatu dugu. Egon da patronaleko kide bat, guk adierazi dugu eta eman diogu mezua zerotasunaz jokatzeko eta itzultzeko mahai negoziatzailea, esan digu trasladatuko duela, eta hori da gaur dakigun bakarra. Lehen sektorean Araba ez dago salgai lelopean mobilizatu dira gaur sindikatuak Gasteizen. Nekazaritza eta abeltzaintza jarduera estrategikoa izendatzen duen mozioa onartu da gaur Arabako batzar nagusietan. UAGA sindikatuak, Araba Bizirik eta Bionekazaritza plataformek Elkarrekin Podemos taldearekin batera sustatutako ekimena izan da, lehen sektorea eta nekazaritza lurrak zaintzeko helburuarekin. Izan ere, industria energetikoaren proiektuek landa eremua arriskuan jartzen ari direla salatu dute plataformek. Landa eremuaren arpilatzea behin betiko gelditzea exigitzen dugu. Egun, industria energetikoa, aurretik poligono industrialak, HTA edo errepideak izan diren bezala, gure herrien eta landa jardueren etengabeko gazarpenarekin jarraitzen dute. Batzar nagusietan mozioa eztabaidatzen ari zela, Araba ez dago salgai lelopean mobilizatu dira UAGA, Araba Bizirik eta Bionekazaritza. Erakundeek legeak ezarritako tresnak erabilditzatela aldarrikatu dute. Lurralde plan partzialek, nekazaritza eta basogintzako plan sektorialak eta nekazaritza eta basogintzako politikari buruzko 17/2008 legeak nekazaritzako ezartzen dituzten babes tresnak aplikatzea eskatzen dugu. Lege honek eta gaurko mozioa ere
sektorea defendatzeko tresnak antolatu behar ditu. Irizpide produktibista soien aurrean eta nekazaritza eremuak garatutako zereginetatik kanpo. Zentzu berean, proiektuak geldiaraztea eskatu dute. Arauaren garapenik ez dagoenez, lehen sektoreak lurralde orekan izan behar duen paper nagusi hori arriskuan jartzen duten azpiegitura proiektu guztiak gelditzea eskatzen dugu. Hori ez da landa inguruneari bakarrik eragiten dion mehatxua, arazo kolektiboa da. Sistema honek bultzatzen duen lur jabetza galerak pobretuko egiten gaitu. Eta ahulago eta menpekoago bihurtzen gaitu. Gauzak horrela, Arabako Batzar Nagusietako talde guztiek aho batez onartu dute nekazaritza eta abeltzaintza jarduera estrategiko bezala izendatzeko mozioa. Proposamen artistiko eta kulturalez blai dator aurtengo zinegoak Bilboko LGTBIQ+ nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia. Jaialdia hitz egiteko gurean dugu Julen Nafarrete zinegoak jaialdiko komunikazio arduraduna. Arratsaldeon. Opa, arrastio, bai. Lehenik eta behin zinegoak ezagutzen ez dutenentzat aurkeztu iguzu pixka bat jaialdia. Oso ondo, babeitu. Bilboko LGTBIQ+ zine eta arte eszenikoen nazioarteko jaialdia da. 21 edizio bete ditu eta, batez ere Bilbon antolatzen da, gero ere herriz herri ibiltzen da zinegoak ibiltarian, baina apurtxo bat gure helburua da, sexu aniztasuna lantzea kultura eta artearen bidez, ez? Eta horretarako, adibidez aurton antolatu dugu 50 jarduera baino gehiago, eta orduan apur bat nahazten dugu bai aldarrikapena eta bai kultura. Aldarrikapenez gabiltzala urten bereziki aldaketa individualetik kolektibura salto egiteko ahalmena badagoela azpimarratu duzue, zer dela eta? Bai, hori da, aurten hartu dugun leloa nolabait dira queertopiak, azkenean hori islatuko da oso ondo gure programazioan, lan asko jaso ditugulako alde individualean baino, nola maila kolektiboan, nazioarteko eta munduko txoko askotan nola ari diren LGTBIQ+ lagun askota asko, euren artean antolatzen eta euren queertopia propioak eraikitzen, bakoitza bere queertopia, queertopiak ere oso anitzak izan daitezke, ez dute zertan perfektuak izan, baina bakoitzak behar duen behar izanetara edo realitateari erantzuten dio, ez? Eta orduan, justo queertopien inguruan berba egiten duten lan asko jaso ditugu, bai fin luzeak zein laburrak, eta horregaitik erabaki dugu aurton hori hartzea apur bat lelo moduan, naiz eta batzutan errealitatea gordina izan, naiz eta batzutan bazterketa edo erasoak jaso, horrek ez du esan nahi, maila kolektiboan gure queertopiak eraiki ezinez ditugunik, ez? Eta hori aldarrikatu nahi izan dugu edizio honetan. 21 urte bete ditu jaialdiak esan duzun bezala, ikusgarritasuneko eta aldarrikapenerako esparru izaten. 20 urte hauetan jaso dituzuen lanetako gaiak aldatu direla esango zenuke. Oraingo honetan esan duzu queer gaiak gaiendu direla, baina bestela ere. Bai, batez ere jaialdiaren sorreran ikuste jasotzen genituela lan asko eta asko orientazioagaz lotuta, esango nuke ere mutile ekartzen zutela indar gehiago, eta gaur egun zorionez ez da horrela, eta lan askotan agertzen zen autoazeptazioa nolabait, ez? Hau da, protagonistek ez zutela euren burua onartzen, euren genero edo identitate edo sexu anistasunagatik, ez? Uste dut hori, edo behintzat zinegoaken halako lanei saiatzen gara lekurik ez ematen eta gehiago hitz egiten, nola gure burua onartzen dugu, baina askotan gizarteak edo gizartearen eremu ezberdinetan ez den hori onartzen, ez? Baina zer egiten dugun aurre egiteko horri. Uste dut hor badagoela salto handi bat, gaur egun jasotzen ditugun lanetan baikortasun handiagoa badagoela edo behintzat ikusten dela hori sistema edo cis heteropatriarkatu horretan arrakalak ireki daitezkeela eta posible dela batez ere hori maila kolektiboan antolatu eskero. Aldaketa posible delaren erakusle agian, esan genezake. Lanei begira, esan bezala, queer lanak izan dira nagusi, bestelaren zer nolako lanak jaso dituzu aurten? Hori da, baitu guk, gure sail ofizialean baditugu 3 kategoria, direla fik, dok eta crack. Hau da, fikzioak, dokumentalak eta gero cracken
apur bat proposamen ausartagoak, apurtzaileagoak edo berritzaileagoak eta holan, ez? Eta hor, eukiko ditugu 15 lan. Eta gero dekoguz, begiradak, horiek dira fin laburren zikloak. Eta hor, normalean eukitzen ditugun haurtzaroa eta nerabezaroa eta emakume zuzendariak zikloak izango ditugu. Gero, TBIQ+ zikloa ere bai, hau da, LGTBIQ+ sigletan, normalean ikusgarritasun gutxiago izaten duten errealitatei ikusgarritasuna emateko hain zuzen be, eta gero ziklo berri 2 izango ditugu, bata queertopiak, justo oraintxe bertan komentatu duguna, eta bestea sexilioa, ez? Eta hori da apur bat, batzutan nola sentitzen garen edo behartuta sentitzen garen, gure jatorria, gure herria, gure kuadrilla, gure familia, gure inguru afektiboak ustera, bazterketa edo diskriminazioa jaso dugulako, ez? Eta apur bat horretaz berba egiten duten lanak jaso ditugu. Horri gehitzen diogu erroak saia, eta hor jasotzen ditugu Euskal Herrian sortutako produkzioak. Zorionez aurtoan ere jaso ditugu Euskal Herrian, batzuk ere euskaraz, LGTBIQ+ kontuak lantzen dituzten lanak, ez? Eta bueno, hori da gitxi gora bera gure programazioaren ardatza, hasiko da modu ofizialean ekainaren 24an, inaugurazio ekitaldia daukagu Arriaga antzokian, eta uztailaren batean amaituko da Bilborroken. Ekainaren 24tik uztailaren batera esan duzu, ezta? Bai, hori da. Baina uztailaren 24a baino lehen, hori ukitzen dugu aurre jaialdia, guk deitzen dioguna 3-2 zinegoak, eta hor adibidez Barikuan, 21ean izango dugu proiekzio bat Guggenheim Museoan, Zapatuan egun osoko egitaraua, Poperraf, Terrautopia, Danele Sarri Ugarte eta Miren Narbaizagaz, Arrastian Dantzertigaz antzeslan bat eta amaitzeko Biran Albina Stardust eta bertso saio bat, Domekan Clarisa Navas gure orezko saridunagaz solasaldi bat antolatu dugu Bilborroken, hau da, bueno, saiatu gara apur bat programazioan hitza antolatzen eta nik uste guztiok topa dezaketela zerbait erakargarria eta zerbait ikastekoa ere bai. Programara begira eskaintza zabala antolatu duzue beraz, solasaldiak, hitzaldiak ere egongo dira, eta hau baita ere nola ez, zinea ikusteko aukera ere izango dugu, ezta? Labur metrai hauek ikusiako ditugu. Bai, hori da, Bilborroken antolatzen ditugu doako zikloak, sarrera libreagaz, orduan hor, baten batek ez badaki oso ondo zer ikusi edo zalantza baldin badauka edo lan, nik hor gomendatzen dotzat esatea, baitu, joan Bilborrokera, zeur ikusiko duzu lagintxu bet apur bat danetik, ez? Gero, Gole Malondigan egongo dira film luzeak, hau da, aurretik aipatu ditudan Thick Dog Crack hoiek, Bilbao arten izango ditugu proiekzio berezi 2 ere bai, eta gero gure galak, ez? Gogoratzea be bai, zineaz gain, arte esenikoak ere izango ditugula, eta adibidez, ekainaren 27an Musikebarrin Getxon izango dugula errekamari lana, ez? Dela apur bat, La Sirenita lanaren berrikuspen libre bat, Javier Egoitz Sánchez protagonista dugula, eta bueno, hori ere oso interesgarria egongo dela. Saietara itzuliz, iragarri duzuenez, Clarisa Navas zuzendari argentinarrak jasoko du zinegoak 2024ko orezko saria, Damaren babesarekin. Nola izan da erabakia? Bai, baitu, gaur egun Clarisa Navas da Hego Amerikako zinemagintzan erreferente nagusietako bat, ez bakarrik bere pelikulengatik, baizik eta pelikula horiek sortzeko prozesuagatik, ez duelako jarraitzen ohiko bide bat, saiatzen da bera ere bai, lehen aipatu ditugu queertopiak, badutela asko kolektibotik, eta justo Clarisa Navasen zinemak ere, badauka asko kolektibotik ere, edo saiatzen da kolektibotasun baten baitan zinea egiten, eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Eta gero, kontuan hartu nahi izan dugu bai, Argentinan bizi den egoera politikoa, ez? Justo aste honetan bertan ikusi dugu zer nolako errepresioa egon den kaleetan, eta zer nolako egoera bizi duten bertako
emakumeek eta bertako LGTBIQ+ pertsonek, oindala hilabete 3 emakume boiera erail zituztela, eta bueno, eure kontatzen digutenez, egoera nahiko zaila jartzen ari da, LGTBIQ+ pertsonentzat, emakumeentzat eta baita kulturan lan egiten duten guztientzat. Orduan hor, Clarisa Navas gurekin egotea ohorea izango da, hori guztia ekarriko digulako eta beragaz konpartitu ahal izango dugulako. Horregaitik inaugurazio ekitaldiaren bezperan, ekainaren 23an, antolatu dugu solasaldi bat, Irantzu Barelagaz batera, apur bat, bera gertuagotik ezagutzeko, eta gero bere film batzuk, bat luzea eta bi labur ikusi ahal izateko. Orezkoa izango dena ere, epaimaila izango da, ezta? Nork osatuko du aurtengo epaimaila? Bai, baitu, urtero bezala nazioartetik, Euskal Herritik eta estatutik izango ditugu hemen jo eta zu lanean epaimaikideak, kategoria bakoitzetik bana egongo da, gero izaten dugu ere bai giza eskubideen eta aniztasunaren epaimaila, gazte epaimaila, sortzen ditugu kategoria ezberdinetako epaimaiek, baina baitu, justo nik uste zinegoakek badaukala berizitasun bat, jaialdi askotan egoten da gazte epaimaila eta guk ere badaukagu, baina gure kasuan berezia dena esango nuke dela senior epaimaila, eta hor guk bai, oindala urte batzuk egiten gendun hausnarketa, pertsona nagusien iritzia gure gizartean, askotan ez dela kontuan hartzen, eta zine jaialdietan bez, eta apustua egin genuen senior epaimai hori sortzeko, hau da, 75 urtetik gorakoen iritzia hori ere jasotzeko, eta horton ere, izango dugu, 10 lagun baino gehiago izango dira, eta postekoa da, azkenean saiatzen garelako, gure gizartearen eremu ezberdinetako auzokideak, ideak, lagunak, gure zine jaialdian parte hartzen, ez? Eta gauza bera voluntarioen kasuan ere bai. Gaur bertan eduki ditugu hemen gure kartelak eta katalogoak jasatzen, Bilbo guztitik banatzen, egia esan eurei esker ere lortzen dugu gure jaialdia aurrera ateratzea. Kartela aipatuta, norko sortu du kartela aurten? Don Campistron izan da, justo nik uste nahiko txo ezagutzen duguna euskal kulturan, ez da, aldudekoa, Basen Nafarrokoa, eta guretzat ohorea izan da, gainera, genuen buruan queertopien lelo hau eta berak ezin hobeto hemen atzean iratzean ikusten da, ez? Queertopia hoien ideiak, bere lanean ere berak hori landu izan du, hain justu bera ere ibili da Bekatorosak lanarentzat LGTBI pertsonen testigantzak jasotzen, Altxalilin ere parte hartzen du, eta iruditzen zitzaigun bat egiten zuela guztiz, aurton zinegoakek islatu nahi zuenarekin, eta gero, karteletik abiatuta, sortu dugu aurtengo animazioa ere bai, aurtengo spota nolabait, eta hori Peke Barelak egin du, Olatz Salvadorren musikarekin, eta iruditzen zaigu hori ja izan dela, bat borobiltzeko lan hau guztia, eta zelako artista top euki ditugun zinegoaken lanean aurton. Lan handia egin duzu eta egiten zabiltzate zalantzarik gabe zinegoak antolakuntzatik ere hau dena aurrera eramateko. Bada azkenik azpimarratuneko zenuken konturik edo zinezalei edo LGTBIQ+ mugimenduko kidei esan nahiko zenieken zerbait? Beitu, gero gogoratzea gure programazio egongo da ekainaren 24tik uztailaren batera, baina ekainaren 28an arrastiz ez dugu antolatuko proiektzio hori bat egiteko koordinadorak antolatu dauen manifestazioagaz, eta gero gonbidatzea Bilbotar edo Bizkaitar edo Euskal Herritar guztiak gure jaialdira etortzea, nik urtero esaten dut nire begirada asko irekitzen dela hemen jaialdian, urtero ikasten dela pilo bat, gainera modu atsegin batean, ikusentzunezkoen bidez. Gure jaialdia txikia da eta horrek ere ematen dio gertutasun bat ere bai, eta aukera egoten da gero askotan zinegile askorekin berba egiteko, etorriko zaizkigu bizitan film luze eta laburretako zuzendariak, aktoreak, urbat lantalde teknikoko kideak, eta orduan modu bikaina da ondo pasatzeko, ikasteko eta aldarrikatzeko.
Hausnartzeko, ikasteko eta saretzeko aukera aparta izango da orduan. Zinegoak jaialdiaren nondik norakoak jasota agurtzea besterik ez zaigu falta. Eskerrik asko Julen Nafarrete, aurtengo zinegoak jaialdia aurkeztearren. Bai, eskerrik asko zeueri. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako badakizu sartuamaika.eusen. Ongi izan. Dauden guzti horiei, kanta jotze zu ozenki, eta